Kaixo, ni Ekaitz naiz eta nire erronka hau bizi izatea izango da. Besterik gabe, jakin etzazute, hemen Mutiloan euskaraz hitz egiten dela, baita ere ikastola bat daukagu orain, non zuen seme-alabek euskaraz hitz egin dezakete, ikasi dezakete, eta besterik gabe, gonbidatzen zaituztet guztioi, zure seme-alabe txikiek ikastolara eramatea, ikasko dutelako gure altxorra euskara dela hemen Nafarroan. Kaixo, Santi naiz, nire erronka Euskaraldian Belarri Prest izango da. Haupa, nik adut izena eta Euskaraldian hau bizi izango naiz. Aranguren ibarrean jende asko daki euskara, baina ez du hitz egiten, beraz nire erronka izango da beraiekin hitz egitea eta euskara bultzatzea. Baita ere saiatuko naiz Belarri Presten jendearekin hitz egitea eta beraiekin praktikatzea. Kaixo, ni Eba naiz, Irulegi Euskara taldekoa, eta niretzat Euskaraldia oso garrantzitsua da hemengo jendea euskara zabaltzeko. Ni bai naiz eta Arangurengo gazte kirolari bezala uste dut euskaraz bizitzea eta hitz egitea garrantzitsua dela gazteon artetik eta partetik, eta beraz hau bizi izango naiz. Aranguren ibarrean Euskaraldia nik uste garrantzi bizia daukala, azkenean ibar osoan hitza da, eta horrelako ekimenek euskara egunerokoan normalizatzeko baliozkotzat jotzen ditugu. Eta niretzat euskara esparru akademikoari eta lanera oso lotuta dago, baina Euskaraldiaren bitartez aisialdi esparruetan ere euskaraz gogoz egiteko aukera ematen du, eta horrek jarraikortasun bat izanik egunerokoan erabiltzen hasten garen. Kaixo, Javier naiz, Aranguren telebistako langilea naiz, y mi misión, mi reto para este Euskaraldia es, ya que este año he empezado a estudiar euskera y conocer más el idioma, pues intentar conocerlo más y sobre todo en el día a día intentar tener una conversación más fluida con gente que sepa y sobre todo seguir empapándonos de este idioma que tanto nos representa en nuestra cultura y en nuestro día a día. Kaixo, Aitziber naiz, Mutiloan bizi naiz, eta Irulegi taldean nago baita. Euskara niretzako garrantzitsua da, batez ere umeekin hitz egiten dudanean, gero etorkizunean euskara normaltasunez hartzeko. Ohitura hori hartzen badute, Euskaldian aitzaki ona da hori hartzen partzeko. Kaixo, Pedro naiz, Aranetxeako hezitzailea, me presento como Belarri Prest y animo a todos los jóvenes del Valle a sumarse al euskera y a participar en el Euskaraldia. Kaixo, Unai naiz, Mutilberako jokalaria, eta hemen Ibarrean neska eta mutil euskaldun asko gaude, eta animatzen zaituzte euskaraz egitera eta Euskaraldian parte hartzera. Kaixo, ni Aitor Arana naiz, mutil basketeko entrenatzailea, eta Euskaraldia honetan garrantzi handia eman behar diogu egunerokotasunean euskara erabiltzari, batez ere gazte eta aurren artean. Ona izango litzateke herrian euskara gehiago entzutea, bai plazan eta bai taldeetan, kirol taldeetan eta eskolako patioetan. Orduan animatzen dut mundu guztia euskara erabiltzera, bere egunerokotasunean, agurrak euskaraz egitera eta lehenengo hitza beti euskaraz izatera. Orduan animo eta aurrera. Kaixo, Gorka Itzua naiz, Labianoko nekazari eta abeltzain gaztea, eta gaur hemen gaude Mutiloan, Euskaraldiari hasiera ematen. Nekazaritza eta abeltzaintza bezala euskara betidanik egon da gure artean, eta saiatuko dugu horrela jarraitzea. Gora Aranguren. Kaixo, ni Irantzu naiz, ni Gaztearan lehendakaria y me he animado a participar en el Euskaraldia porque me parece que el euskera es un idioma súper bonito y tiene una cultura también preciosa, entonces me parece que el Euskaraldia es la mejor manera de reflejarlo. Me he animado como Belarri Prest y espero que el Euskaraldia siga muchísimos años más y cada año con más gente apoyando y formando de ello.